Komunikazioko eta lehen graduko ikasleak elkarlanean dabiltza EITBek proposatutako erronka batean. Hain zuzen, zuek horreta gu hemen programaren bueltan komunitatea eraikitzeko estrategia garatzen. Jardunaldia da Birth Giving deitzen da jardunaldi mota bat, eta azken finean asmoa da proiektu bat martxan jartzea. Elkarlanean ikusentzunezko komunikazioko ikasleak eta lehinekoak. EITBek planteatu duzkun erronka bat, EITBek dauke produktu zehatz batzu, eta gure dauena da produktu horren gainetiko ikerketa zehatz bat. Zuek horreta gu hemen programa EITBkoantzako guk aurkeztu bidugu, zelan engo dugun erakarri audientzi potentzialak. Telebista saio bat hartu, ikusi zer nolako ikuslego mota ikusten gaituen hori aztertu, ikusi nola indartu daiteken hori. Komunitatea zehaztea eta komunitate hori nola garatu edo komunitate horretan nola inpaktatu. Ikasleak 4 taldetan banatu dira eta erronkari aurre egiteko analisia egin eta irtenbideak proposatu dituzte. Uste dugu, sare sozialak erabiltzea dela derrigorrezko kontu bat. Gazteek eta ikusle zentzu honetan eduki behar dabe presentzia gehiago zuzenean eta programaren garapenean. Facebooka denbora guztian badabil WhatsApparekin, hashtagak eta bar, eta bideo hortatik jo, ondo funtzionatzen duelako. Gatara dugu bi soluzio, programa horren barruen selfie konkurso bat, selfie zoroen konkurso bat jarri, eta beste alde batetik dekogu gai bat jartzea adibidez astelenetan sukaldaritzan inguruen. Konkurso bat moduen horren barruen, eta irabazle joango zen programara, da bertan parte hartungo ba neure kaso. Azkenean horrai involukretan gauza ostarabe ikusliek. Parte hartzaileek azpimarratu dute halako proiektu bat garatzeko orduan aberatsa dela profil ezberdinak elkarlanean aritzea. Gaurko dinamika honen helburutariko bat da bai, gaur abiatu duen abiapuntu hau kontuan izanik gradu bukaerarako lan batea abiatzea eta gainera multidisiplinarra, EITBrekin elkarlanean. Lortu nahi dena da talde horietatik ia talderen bat sortzen den interesa duena eta abilezia eta habilidadiak dituena proiektu hori martxan jartzeko. Horrek bi perfilek kombinatia oso interesantia da, oso aukera interesantik urtaten direz. Beste ikuspuntu eta beste esperientzia eta jakintza bat dauka jendeakin lan aitzia oso positiboa da. EITBek honetik aldagoen atara da ideia freskoak, ikasleak gazteak diren enean, beti dauke beste ikuspuntu bat, ez? Unibertsitatea guretzat azken fina da bertatik ateatzen zeate gure langileak izango zaretenak eta azken finean telebista publikoa izanik, zerbitzu publikoa izanik elkarlana oso importantea da.